Kaixo, Miti! Kaixo, Liz, zer dakartzu gaur? Bitxikeria berria! Iupi! Jirafek lepo luzea dutez, zuaitzetako osto eta lore altuenetara iritsi eta jana ahal izateko. Beste inorkian ezin dezakeena eskuratzeko. Hori bai, putzuko ura edateko zain xamarra dute. Baina antzerki edo zinera joateko ere ze ongi ezta? Azer nolako bitxikeria! Bai, gustoko dugun! Iratxokeria! Iratxokeria gehiago gukapi.eusen! Iratxoak!